Alex Arduik arropa guztiak kendu eta larrugorritan biluzi gelditu zen. Irudiak, ikusiko ditugu. Bueno, ez dakit, ja ikusten da, ez da. Hor momentu horretak kalzontziloetan, baina kalzontziloa jeitxe eta jazta, gelditzen zen azkena. Niretzako ondoen dau Mikel Caballero saiatzen danien Alexeri bustena tapetan. Bueno, eta hori, zer gertatu da izugarrizko eztabaida sortu dela sare sozialetan. Hau igo ondoren, Alex Ardui, Gabon! Gabon. Gabon, Maitzi, zelan za? Gabon. Bueno, ikusi zuez, ikusi duzu zelan, hauen. Fresko. Onja jantzile baina. Onja jantzile gongo zara. Bai. Goñi bezan dut, zien da jantzile. Ja. Alex, berue egon salako, nahi zenulako... Zerratxik? Bero itzela joan. Biro itzela, claro. Bai. Zapatu kriston egoa izan zen gainera, horretxik. Ilerge betie, saldiek aizik indutuk joan, egongo ziren berro eta piku gora du, esan nahi joan gani. Eta momentu baten itxotiko. Osea, osasunagatik egin dozu. Hori ez amigoa. Hori ez amigoa. Ba, gauza bat esango txut, hemengo guztizek nahiko ondo ikusi dabe. Alata guztiz be, horrentza... Zuk sortu dena reakzioa eta hori zer azpimarratuko zenuke, dozen nolako burotazio daukazu. Gero ondoren sortu den sare sozialetan esandako guztizaz. Honik? Bai. Ba, bueno, betxo. Nik uste, hori kontzertukoa, bertan kontzertuen gehiatu bize bala, ez? Bai. Hori izan, bertako jentintzako. Basak bat grabeu jau eta sare sozialetan da bota. Hori ezilik ebiteu. Hori momentu ezilik ebiteu. Orduen, horti datorren zurrumiloa, nik horrezteko zer ikusirik. Nitzako horrezteko zer ikusirik, ez? Nik ino neurien, neure espektakulan, da neure jentin horrien. Hortik kanpora dana, ja eta nire asuntoa, ez? Eskerrik asko, Alex! Zeberi! Desarren handi bat! Bai, barri! Zu eta lehenengo aldike, Gernikan ere gatibu egindako, zu Gernikako kontzertu neon. Bai, egon nintzen, bai. Eta zer gertatu zen? Bueno, mozorrotute urte ben eszenari jora, San Roketxo egun bat zan, eta orduen egize da, mozorro oso deseroso eukala Alexek, eta, bueno, kendu ban mozorroa eta mono bat, edo zan, gaurnik dekoten moduko zeo zerronan, eta kendu ban, orduen geratu zan gailun botan, orduen bai egin ban pizkat impulsoa, a la mierda, kantzuntzi joa kendu. Eta hor be. Bai, baina hor igual ez dakit. Ja ez da, indebuen lehenengo aldizet, ez dakit igual ez da, impulsiboa edo berak, pentseta eukideu edo nik hori jazta. Sarduik egiten duela, beste batzuek ere, beste musikariek ere, Donald Trumpek egin du. Donald Trumpek egin aldo. Nik badakit, Onjarbiko musikatalde batek egin omen duela, Gorpuzki. Ezautza ditut nire herrikoak dire, bai. Betxu, begira. Nik, txuen pizka baten, tatuaia horrek. Baina tatuaia hori. Ui. Nik ikusi neban Instagramen argazki bit, esan eban. Nik uste tatuaje hori ezagutzen dodala. Ez nire hoien egondalako, baina niegotera zen programetan bai. Konturatu naiz, eskubatekin tapatzen dudalen.